Kaixo ikasleok, gaur ikusiko ditugu zatikien karratu magikoak. Hemen daukagu 3x3ko karratu bat. Dimentsioak dira 3x3koak. Eta baldin badaukagu karratu magiko honetan zenbaki hauek edo zatiki hauek, orduan, aukeratuko dugu adibidez nahi dugun zatikia hemendikan. Aukeratze dut 11-12. Eta orain egin behar dudana da 11-12 zenbakia dagoen zutabea eta lerro guztia ezabatu. Beraz, ezabatuko dut lerro guzti hau eta zutabe guzti hau. 11-12 izan ezik. Beraz, borratzen badet lerro hau eta zutabea guztia, geratuko zaizkit 5-seiren, 6-rena, 1/6 eta erdia ezabatu gabe oraindik. Beraz, hemendik aukeratuko dut, adibidez, 5-seiren zenbakia. Eta orain ezabatuko dut 5-seiren dagoen zutabe guztia eta lerro guztia. Beraz, geratuko zait bakarrik erdia zatikia. Eta, orain, batuko ditut ezabatu ez ditudan zenbakiak 11-12, 5-seiren eta erdia. Egiten badegu emekate da 12, 12 zati 12 bat, bider 11-11, 12 zati 6 da 2, bider 5 10, 12 zati 2 da 6, bider bat 6. Batzen badet 11 gehi 10 gehi 6 da 27-12. Daukagu karratu magiko berdina zenbaki berdinekin, hemen bigarren adibide honetan, eta nik aukeratuko dut hemendikan nahi dudan zatikia. Adibidez, nik nire kasuan erabiliko dut hemen bat hiruren zatikia, notazio mistoan adierazita dagoena. Eta ezabatuko dut bat eren dagoen lerro guztia eta bat eren dagoen zutabe guztia. Bat eren zenbakia izan ezik. Beraz, geratuko zaizkit bakarrik ezabatzen badet lerro hau eta zutabe hau, geratzen zaizkit bakarrik 5-12 ezabatu gabe, 1-seiren ezabatu gabe, 3-4 ezabatu gabe eta erdia ezabatu gabe. Hortik aukeratuko dut nahi dudan lau hauetatik nahi dudan zenbakia. Kasu horretan erabiliko dut 5-12. Eta ezabatuko dut zutabe guztia eta lerro guztia. 5-12 zenbakia izan ezik. Gero baturarako erabiliko dudana. Bat-bateren bezala. Beraz, bakarrik geratuko zait aukeratzeko kasu horretan ezabatzen badet zutabe hau eta lerro hau guztia, bakarrik geratzen zait 1-seiren edo erdia. Eta kasu horretan aukeratuko eta adibidez erdia. Eta ezabatuko ditut beste guztiak. Eta daukat erdia hor. Beraz, orain bakarrik batu behar ditu zenbaki hauek 5-12 gehi 4-eren gehi erdia. 4-eren zergatik da 4-eren? Notazio mistoan egiten dugu 3 bider bat 3 gehi bat 4. Orduan da 4-eren. Beraz, emekate da 12, 12 zati 12 bat bider 5-5, 12 zati 3 bider 4 16, 12 zati 2 da 6 bider bat 6. Batzen dugu 5 gehi 16 gehi 6, 27, 12-ren lehen atera zaigun zenbaki berdina. Eta hirugarren adibide honetan, zenbakiak berdina dira, karratu magiko bera, eta orain aukeratzen dugu nahi dugun zenbakia. Adibidez, nik erabiliko dut 1/6. Orduan ezabatzen dut 1/6 dagoen lerro guztia 1/6 izan ezik, eta zutabe guztiak 1-1 eta 5-6. Beraz, ezabatu gabe oraindik izango ditut 4 hauek, horietatik bat erabiliko dut. 11-12 adibidez, 4 hauetatik.
amaika amabiren ezabatzen badet zutabe guztia eta lerro guztia, bakarri geratuko zait seirena. Beraz, batzen dut amaika amabiren bat seiren, gehi bat seiren. Bat seiren, notazio mistoan adierazita dago, 6 bider bat 6, gehi bat, zazpi seiren. Beraz, emekate amabi, amabi zati amabi bat, bider amaika, amabi zati seira bi, bider zazpi amalau. Amabi zati seira bi, bider bat bi. Batzen badet amaika, gehi amalau, gehi bi, hogeita zazpi amabiren. Lehen atera diren emaitz berdinak. Atera den emaitz berdina. Horregatik deitzen dira karratu magikoak. Prozesu guzti hau egiten badugu karratu hauetan, nahi dugun zatikitik hasita, orduan emaitza berdina emango du baturan zatikien artean. Egin daiteke ere, prozesu berdina lau bider lauko karratu magiko honetan. Zatikiak izan behar dute hauek. Eta prozesu berdina egiten badugu hemen, emaitza da 46 amabiren. Edozein zatikitik hasita karratu magiko hauetan. Bale? Hau da zatikien karratu magikoari buruz, jakin behar dezutena.